Larun batean jokatu zuen Lauburu Kirol Elkarteak ligako seigarren jardunaldiko partidua. Ibarran jokatutako partiduan, Pinkense izan zuen aurkari eta hiru eta bateko emaitzarekin amaitu zen partidua. Beraz, bide batez hiru puntuak etxean geratu ziren. Partiduaren berri izateko emendugu Jon Garmendia, taldeko kidea, ongi etorre. Ezkerrik asko. Hiru eta bat aipatu dugu hiru puntu garrantzitsu lortu zituen larun batean zuen taldeak. Bai, ba, lan bat, aurko lan baten partidu gara genuen, Pinsek ez zetorren belabita eta oin dela bi urteko txapelduna da, lehen urten bigarren gatza lortutzen da, bakerun ba, partidu gorra izango zala, eta zehose puntu gata nahi bagen ditun, ba, partidu xerien markoan nula. Partidu ondo asisten zuentzat, zigarren minutua loitzunek sartutako golari esker aurretik jartza lortu zen duten, eta lehenengo zati horretan aurretik eustea lortu zen dioten. Bai, ba, partidua hasieratik ja Pinseke bai izan zen, ba, balean jabetza izan zuna, eta aukera garbina sortu zituna, baina gu, bueno, gu kantxarrin jarregin defenditzen eta kontrara soa... Hortxe gola, kontrara soan bai, sartu zen duten gola. Bai, ba, kontrara soa azkartan eta beraien bizkarra bilatuz, ba, aukera sortzea zan helburu eta hola lortu nornekoa. Gero, aurrengo zatiak antzeko egoran segituzun, beraiek balean jabetzarekin eta aukera garbina sortuz, baina guk ere aukera batzu izan genituen. Atzeden aldira bat eta utxeko horrekin iritsi zineten, eta bigarren zatian kanpoko taldeak beste maila bat edo erakutsi zuen, gehiago erakutsi zuen, baina uste lortu zenuten. Bai, bigarren parte ba, behieke fuertat zien, baina baita legia da, ba, gure partiko momentuko bena, ba, bigarren parte hasiera hortan izan zala, baina ba, guk ez zuen goli sartzea lortu, behiek bereiek ez zuen sartzen, eta denba aurra junala ba, gutzako bentaja zan. Hogeita ma gozer minutuan iritsitzen, berdinketako gola, minutu txarretan ia partidu da maitzen aritzela hor, zalantza puntu bat edo egon zen, beldur puntu bat sentitu daltzen duten. Bai, azkenen, ba, olako taldeen aurka, ba, ezinbesteko da bereik aukerak sortzea eta alako batean, ba, bos minutu faltan gola egitea lortu zuten. Baina guk, alare, oaindik guren jarraitu garrako hain nuen, partia bukatzeko oaindik bos minutu luze gatzezin eta partia irikita zehon. Hala xe da, bos minutu luzte horietan Arrosek bi eta batekoa, bi minuturen faltan sartu zuen, eta azken segundutan hiru eta batekoa Unaik. Azkenan hiru eta batekoa etxean geratu ziren puntu horiek, eta azkeneko minutu horiek oso intentsoak izan ziren. Bai, azkenen ba, banako berdinketa horrekin bukara jatzekin, ba, partia irikita zion, bai bera intzai bai gutzako, baina ba, suertez ba, jokaldi hon baten, amaiera hon batekin ba, Arrosek bi eta bateko lortu zuen. Gero hortik aurrera beraiek atzain jokalari atera zuten, eta egia esan ba, nahiko ondo definitza lortu genuen eta azkeneko segundetan ba, hirugarrena sartzea. Garrantzitsua taldeak bajat zituela, Kristianek, Txipik, Davizek ezin izan zuten jokatu, baina hala ere maila erakutsi zuela. Bai, ba, oindela bilarun bate baita ba, baja batzuk izan genitu, baina partidua aurra datza lortu genuen, da aztontan eba garbi zuen, ba, jugare garrantzitsu falta izan arren, ba, geudenakin partidua aurratatzeko aukera bat zeola eta horretan segitu ginen. Larun bateko emaitzen ondoren, bosgarren postuan dago Lauburu sailkapenean, zazpi partidu jokatu ditu, lau irabazi eta hiru galdu, eta azkeneko hiruak gainera jarraian irabazi ditu, bola honean dago taldea, eta liga hasierako lehenengo partidu ondorengo zalantzoiek aspaldi ahaztuta. Bai, ba, gire esan, ba, denbora diez gero oso ondo hasi, emaitzi dago kinez bintzat, baina ba, ikustezan, bai, entrenamentuan, bai, partidutan, ba, taldea pixkanak agorak hazi joala, joko hobetzen aizala, eta horren isla da, ba, azkeneko bi partidu zaila dutan, ba, sei puntu lortza lortu ditugula. Asa bai, gaina sailkapenean goialdeko taldeak, iaz hor goian ibiltzen taldeak izan dira azkeneko aurkari hauek, eta horien aurrean era aurpegi erakutsi dezute, eta etxean ere irabazten ari zarete. Bai, ba, etxean aurreneko partia galduin genuen, baina orduz dozti jolastako iruak irabazta lortu ditugu, eta kanpone aurreko larun batean, ba, aspaldiko parte ziru puntu lortu genitun. Baina aurkari zaila zen, eta taldeak itxura oso emantzun. Bosgarren postuan kokatuta dago taldea, gora begira aukera badauka, oraindik garaiz da ametxe egiteko, non ikusten duzu taldea? Ba, garbi da oraindik ba, denboraldi hasi besterik ez egin, ja jarru handi batzu pasai, baina bueno, oraindik bentaja asko ez dauka aurreko taldeek, orain berriz dauzko hurrengo bi partiak etxetik kanpora eta ber ba, bi partietan puntuatzea lortzea da, ba, aurra bidatzen hasi beharko dugu. Hurrengo partidua Labastidan izango da, asteburuan, nolako partidua espero duzu, nola ikusten duzu astea? Bueno, ba, Labastidak esan sailkapenean ez dijo oso ondo, baina ba, kategori honetan azkenen etxetik kanpoko azteen partidu guztiek irabaztea zaile da, eta ba, taldeak lan honen bat inbarko du, ba, garaipena lortu nahi badu. Ba, hoxe da, larun bateko partiduak eman zuena, hortxe ikusten dugu azken minutuetan izan ziren golak, eskerrik asko, Jon, gurekin laburpena egitera etortzeagatik, eta beste bat arte. Bai, eskerrik asko, urren arte.